Arrautzak, toallak, plastikoa... Esango diguzu, Virginia? Esango dizut. Julen, bi voluntario behar ditut. Ta, bueno, gero aukeratuko ditugu, esplikatuko dizuet ze in behar dezuten, bai? Txurru berriz ere preokupatuta bere hilarekin. Txurru, kamomila gisa, lasai, lasai. Bueno, hemen, nahaztuta dare, arrautz egositak eta arrautz gordinik, ez? Ordun, asmatu behar dezute ikutu gabe zeintzuk dauden egositak eta zeintzuk ez. Vale. Ta nola asmatuko dezute? Ba, kontrakoaren, bekokiaren aurka Kopetera lertzen. bota, vale. Ta lehertzelakoan zeingo ez dute, Julen ez ustau, gutarrak kolipatu, eta publikoaren laguntza ere eskatuko dugu. Vale. Gutarrak eta arrautza kopetea. 3, 2, 1, arrautza kopetera. Vale. Orduan, claro, bi voluntario ez bi biktima behar ditugu gaur ere, ezta? Total. Elkarren parean jarri eta arrautza egosiak eta gordinak bere izten saiatzeko. Hori da. Ez dituz ikutuko gainera. Ez. Ikusita bakarrik. Ikusi neri esaten didazue. Ustet hau egosita dagoela, Vale. nik hartuko dut, emango dizuet arrautza eta zuek lehertuko dizute. Beka. Ekarrik ditugu? Ekarri, venga. Adibidez, norbait animatzen alda. Ba, orduan enara. Venga. Batetik. Superenara. Eta bestetik? Bestetik, hemen Virginia? super guapa jarri da gaur. Super Navi! Banekien, tio. Bazenekin? Igual komeni zaizu txapela kentzea. Bat nekin, hementxe, Naomi. Baina uste, ni ez dut ulertzen oso ondo. Ez, zuk A ver. berari egingo diozu, berak zuri. Kontua da. Hori da. Jarri arrautzak hemen. Egositak eta Venga, gordina arrautzak gaude bai arrautzak, bai? Eta asmatu behar dezu zeintzuk dauden egositak eta zeintzuk Jarri ez. zu hemen. Orduan, ikutu gabe esan behar diazu. Nik uste hau egosita dagoela. Nik hemen Hartzen egitu duzu, barra. eta enararen kopetan, ba, neurtzen duzu. Ta bueno, oso ona naizen ez, batatxo batzuk ekarri. Detalia. Jantzi portaventurara joateko modua. Jarri arrautzen parean. Eta hasi norekin hasiko gineateke, Virginia? Naomirekin hasiko Naomirekin, gara. venga, Venga. Zer ez du, Naomi? Esan. Hau, Aukeratu behar dukazu, klaro, egosita dagoen arrautz gogortua. Komeni. Vale, enara? Prest. Eiana, ez. Hoi... Horrela. Kaputxari gabe, asko zeren guapa Kaputxari gozo. gabe, hombre, bestela kamomila efektua ez du ingo. Harry Potterren nobia dirudizu. Venga, ba, arrautza aukeratuta dago. Aukeratuta, hartu. Iruri bat baina, kopeta, baina zi egingo diot, nire. Barkatu, Bat, arrautza! Vale. Labiziko aprobatuta. Ondo ingo. Arrautza gogorra. Gero untxala Enara, aukeratu bat hemen dit. Ondo aukeratu, Aukeratu. Julen iesai duzu? Zu fuera alde hortara. Hau. Honek balio du. Hiru bi bat, guta gutarrak eta kopetan. Hiru, bi, bat, guta gutarrak! Ondo, Navi! Orain igual ez dozu egosita aukeratu nahi, Aukeratu beste bat. Venga, nahizuna. Zatoz, enara. Ez dugu bukatu. Osea, ni hona izan ez dira zuekin? Hau, venga. Hauxe, ba. Venga, enara. Hiru, bi, bat, guta gutarrak! Enara, beste bat. Eta orain biak batera ingo Hauxe. dute. Orain, enarak bigarrena botako Bai, dio. barkatu. Hiru bi bat, guta gutarrak! Epa! Zure txanda. Momentuz egosi bakarra. Aukeratuko dezute, Orain badakizu zer, elkarri, aldi berean. Aukeratu bana, zu beste bat, hori bera. Batera, Eta elkarri, aldi berean. Hiru bi bat, guta gutarrak! Iepa! Zara bera bat! Oso ondo. Toalla badaukazue. Toalla, nara. Bueno. Zer desastrea montatu diguzun. Virginia Maraia, eskerrik asko eta gabon! Olatz, asmatuko aldugu kusidade honekin gaurko programa bukatzen.
Nik uste baiet. Bada espada, badakigu arrautzak hilean ze efektu egiten duen. Aitor, zuri rubiak gustatzen zaizkizu? Rubia morena denak. Denak, bale, zuk ez daukazu orduan.